Bueno, ba, Maite Arrieta Jauregi naiz, eta musikari bezala aritzen naizenean Mursego erabiltzen dut izen moduan, izen artistiko moduan. Badakizu Mursego dela hori, musika proiektu bat, ni bakarrik nago, erabiltzen dudana lupa, batez ere txeloa, eta bueno, ba, orain dela 10 urte, bueno, pixkat gutxiago, hasi nintzen hori bakarka lanean, eta bueno, umentzako lana izan da oso naturala. Izan be, ume txikien musika irakaslea naiz, bueno, ba, orain urte batzura arte, pues, azten nintzen 4-5 urteko umeekin, baina ja badira urte batzuk, bi urtetik aurrera azten naizela musikako klaseak ematen. Bi urtetik ja, pues, infinitura. Orduan, ba hori, Mursego bezala banera matzan urte batzuk jotzen, eta azkenean, pues, norbaitek proposatu zidan egingo nuen zerbait umeentzat, eta, claro, ni pentsatu nuen, ba, claro, nola ez, ez? Azkenean konturatzen zara umeentzat ez dagoela proposamen askorik, eta bueno, eta saiatu nintzen orduan, poliki-poliki, bai, nire lanean erabiltzen ditudan kantuak, ze erabiltzen ditut, jada egin dauden kantu batzuk CD-a jarriz, baina askotan nik sortzen ditut kantuak. Ba, umeen beharren arabera, umeen edaden arabera, ero landu nahi dudan horren arabera, nik sortzen ditut kantuan. Kantuak orduan izan da, prozesu nahiko naturala izan da. Pues, nire esperientzia irakasle bezala, nire esperientzia musikari bezala, eta orain jai gehituta nire esperientzia ama bezala, pues, ustartzea hori umeentzat kontzertu batera. Kasu honetan, hasiko naiz pizkat instrumentuka, txeloa iaia, ez dut jotzen, bueno, erabiltzen dut beste instrumentu bat balitz bezala, konparatzen Mursegokin, ez? Mursego, oza, txeloa da nire instrumentua, ni txelista naiz, orduan gehiago erabiltzen dut txeloa. Baina kasu honetan, umeentzat egiten dudan kontzertu hauetan, erabiltzen ditut beste instrumentu asko. Erabiltzen dut askoz gehiago, Mursegokin normalean erabiltzen dutena, baina askoz gehiago erabiltzen dut Casio teklatua, ematen didalako aukera harmonia sortzeko, akordeak dituelako eta gero melodiak teklatuarekin. Eta azken bi hiru kontzertutan gehitu dut, ikusten dudalako oso erantzun ona ematen duela, kaja de ritmos bat. Umei sartzen badiezu, txumpa, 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 ba, erantzuten dut oso ondo, gustatzen zaie asko, ez egote alako, ba, ez dakit, alako elementu bat olan erritmikoa. Gutxi gora bera, askotan pentsatzen dut, kontzertu hauek egiten ditu denean, gutxi direla, osea, hau izango da laugarrena edo horrela. Pentsatzen dut askotan nire, osea, gehiago pentsatzen dut, bueno, ez dakit nola esan irakasle moduan, ez? Askotan, bueno, gaur ere ikusiko duzuen nola, ba, egingo ditudan kantuak, baina kantu horretan eskatuko dietu mei, edo gurasoei, edo entzulei, ikuslei, dantzatzeko, mugitzeko, abesteko, marakak jotzeko, azken finean nahi dudalako egitea nahi dudana da kontzertu parte hartzaile bat. Dantza eta bestu asko, nik askotan bueltaka darabian ideia badalako umeek asko ikasten dute gorputzez bizitzen badute ba, musika edo dena delakoa. Osea, gorputzetik pasatzen bada. Nik hori, bueno, konprobatzen duen nire klasetan, ez? Ba, dantza egiten badute, erritmoa eramaten badute, gelatik mugitzen badira, ispiluan ikusten badira. Asko sobeto bere ganatzen dute musikarekin, bueno, musikarekin ikasi edo bere ganatu aldiran 2.800.000.000 gauza. Azkenean musika oso, bueno, erakusteko oso herramienta potentea da.